Joseba, ez da sinisten. Hasi nau sinisten, ikuste jatena, bueno, hemen da gazue, altzol, bizikleten egilea, ongetorri azteko, eta behin. Egunon. Ba, ez, txunditutan, itxon, ze polita egen, etzeki jator txintxilikatzeko eta jende irakusteko dan, o benetan aldan ibili. Ibiltzeko eta gozatzeko. Ibiltzeko eta gozatzeko, Bai. Eta naturakin batiteko gaina, ez da? Bai, argi dago, naturan ibiltzeko, ze material hobea. Egurra baino, ez da? Egurra eta zuntze naturalak baino, hori da. Ona, bueno. Nola hasi da historia, nola atea da proiektu hau aurrea? Bueno, ba, lehenik eta behin, bizikleta asko gustatzen zaigu lankide guztioi. Orduan, iruditzen zaigu ibiltzeko eta mugitzeko garraio biderik hoberena ez baldin bada, hoberenetarikoa dela, kasu gehienetarako. Eta gero, bueno, ba, segon ere zalantza tekniko bat, zela posible altzan biomaterialen bidez lortzea zuntze sintetikoek lortzen duten ezaugarri berak edo antzekoak lortzea. Vale. Eta sorpresa izan zen, ezaugarriak hobeak zirela ikusi. Hobia baina, Hori da. Ze material dia erabiltzen dianak, bai burnilla edo karbonoi horiei baino hobiak diala esatezuna. Bueno, ba, egurra, argi dago, kanpo itxura ematen dion materiala, eta, bueno, resistentzialdetik ere asko laguntzen duna. Eta gero zuntze vegetal ezberdinak, azkenean belar ezberdinak, baina baimentzen dutenak egurrak lan direkzio bakarrean lan egiten du, unidirekzionala bezala ezagutzen den material bada. Orduan beste zuntzek egiten dutena da, batez ere linoak, dela zuntz oso gogorra, eta gauza askotarako erabiltzen duguna, alkondarak egiteko, eta beste inbat jasteko arropa eta egiteko erabiltzen duguna. Eta horrek, tekstil horrek laguntzen du beste zentzuetan ere, lantzen edo... Eta handik ulertzeko zuntz hori, edo belarroiek, ze dijoazte, barruan mamila izango bazan bezala, edo egurrakin nasketa eta pasta bat iten da egur hori lortzeko, edo nola iten da? Lasaina baten modura, kapakadoa. Bale, milorri bat bezala. Horixe da. Zer daka hobia burnizko, karbonozko bizikleta baten alderatua, badakigu materiala ekologikoa da, hori bat, baina gero esan dezula, sorpresa emantzen dutela, behiek bezain onak edo hobiagoak diala. Bai, nahiko erresia da ulertzen, instrumentuak edo itxasontziak maite dituen edo norentzat. Bai? Egurrak nolabait vibrazioak absorbitzeko oso ezaugarri oso aproposak duzka, eta horrek suposatzen du, ordu bete baldin bazabiltze bizikleta gainean, ez duzu gehiagin nabarituko, baina zenbat eta ordu gehiago sartu bizikleta gainean nabarituko duzu erosoago zaudela, hori da. Eta jende harritu egiten da. Zer egin duzu, baina nola lortu zute, baina zer da? Ez di suspentsioik bihar. Beha, jaite hori da. Laguntze, ona. Eta resistenzia aldetik beti emateu burni bat edo karbono bat askoz gogorrago izan laikela, hori ere, ez da ala. Ez da goinungo arazorik, eta, nahi duenak probatu dezala, danetarik indigu bizikletei eta itzelduaz. Hori ala da, egila esan, zubia hundik iten dianian, da ez dakize, eraikuntza erraldoiak eta azpiko soleretan, da askotan egurra jartzea, ez da, hor irauteko eta gogortxu goteko. Eta egur horri ez diote teknologiarik aplikatu, guk teknologia aplikatu diogu, eta beste guztiz ezberdinak diren eta hobeagoak diren ezaugarriak lortu ditugu.